gure idea zen da, nola tximeletak eta azpaldian jasota genuzkaun, erakusketa bat ditea, Gipuzkoa mailan bilatu ditugun orain arte, topat ditugun, 98 tximeletan, bilduma, ditugun, bakoitzak bere ziklua, bere neurriak, bere biotopua, bere zeak, eta gero hortik aparte jarritugu, disekatuta ondala 45 urten genduzkaun, tximeleta batzuk jendeak ikusteko, eta gure idea da, gaurko honean tximeletak nola desagertzen nahi dian, saiatu behar jartzen tximeletak ez harrapatzeko, argazki jatatzeko, eta holako aholku batzuek jarri ditugu, eta jendeak ezagutu dezala, altxorra zion gure kaste denboan, oan jana desagertzen nahi dana, eta orduan zaitu inberdela eta holako aholkuak. Ziklua, garrautza hartzeu, garrautzatik beldarra harra ateatzea, gero krisalida bere itxea zaiteu, eta metamorfosia kanbioa barruan iteu, eta gero tximeleta ateatzen da. Tximeleta asko eta intsektu mota asko ikusi ditut, eta oso politak iruditu zaizkit, eta oso interesgarrian ere ustez. Batzu bada migratzaileak, eta horietako bada, Vanessa Atalanta, Inglaterra eta Gogorotikan etortzen da, honea, negua pasatzea, eta itxasua pasa behar du, eta nola pasatzeu itxasua. Nekatzeanean uretan gehatzen da, eta ego bat altzatzen du, aizian korrientiak aprobetxatuaz etortzen da, adibidez Zarautzaino. Gure garaian ondala 50 urte, moilatikan, moiler iraino ondartza da, baina dana plagauta milaka tximeletakin. Kuriosuena nire ustez izan dira, hor dauden lehoiek eta hor dauden tximeleta eta kakalardo horiek. Tximeletak Europa mailan desagertu dira 30. Beste 30 desagertzeko birian dago, pikuta dugu, hola, politetan esan da. Orduan, zaitu inberda natura, tximeleta argazki jatea, harrapatu berrian da, gure aholkuak hori dira.